Da inusen egune eta izete zien peligro de muerte. Da inusen egune zer ba? Inusetera itotzulako. Eta zer? Zera epine, papela epine ike. Papela piken negantxua da, papela piken da, ostate guzurra zen. Ba. Da arrabazko lekure bildu. Alrebezko lekure bildu eta Junara eta hemen zer partan da zer. Gaur ez dakizuela zer den. Bekauen. Eta horretzen zan nola zer bat esaten zan, ez da? Inusente. Zer esaten zan? Inusente, potente. Txakurren buztuna tente, olako oso zer. Bai. Akortaz, hemen liortan, hemen ormazte joan duen, panaderu tortezan, erresinamentuaz, eta gu eskolatik urten da. Ez ahi enterau, panaderu Juan de Cortac. Juan de Cortac. Ez ahi enterau, ormazte jen, kami jauziok naranjaz beteta. Inusinte-gune. Algoiaz. Karradera. Gure anari justu naranjaz. Naranja edo horretxe pile zen. Emilio eta jotzen da zen, Bai. Naranjero pentsina guzina. Bilboko kosinerue oine jugulete da, ezta? Gure nebi, kosinerue ibano, taberni joki dut, tal, baina, haren moti izin da naranjerue, laisko naranjerue. Horreze gaitxik.